Alborakuntza mota hau, elkartutako perpausen arteko kausazko lotura adierazteko erabiltzen da. Egitura hau, lehenengo juntagaian galdetzaile bat eta bigarrenean arekin korrelazioan dagoen osagai bat jarriz eratzen da eskuarki. Nolako aita, halako semea. Eguzkia nora, zapiak ara. Bixente nora, jendea ara. Umeek badakizu, zer ikusi, ura ikasi. Bueno, hemen gaude etorri garelako. Bai. Zer egingo dugu orain? Bueno, alde batetik janaria daukagu, beste aldetik telebista aukera dezakegu. Bai, telebistari begira, bai ogitartekoa jaten ongi pasatuko dugu. Biak batera ere egin daitezke. Telebista naiz ogitartekoa atsegin ditut. Bai. Batetik jakituria garatuko dugu. Bestetik giharrak indartuko. Dela telebistari begira, dela ogia mastekatzen, ederto pasatuko dugu. Konforme nago, hala irudiak nola jangaiak, onak dira osasunerako. Ez dakit nek, enago bat ere konbentzituta. Ni ere ez. Hala zuk, nola nik, zalantzak ditugu. Arrazoi duzu, hala nola zu ni ere, enago bat ere seguru. Bapatean, ez dut bat ere gogorik, ez telebista ikusteko, ez ogitarteko jateko. Ez da nik ere, nahiago dut beste zerbait egin. Moztu, moztu! Primeran egin duzu, gazteak. Bai, niri ez zait gustatu. Enez bat ere ongi sentitu, hainbeste, alde batetik, bestetik, ala nola zu. Ados nago zurekin, gramatik aldetik ongi egongo da, ziur aski, baina...